Egunon, Jenny. Egunon. Earki, earki, oso gustora. Zure deia jaso nuenean, ja, un behar dut bizitatzea. Jo. Zerka, elkarrizketa oso, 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 ja famatu dituzu, eh? Dituen. Ikusi dituzu, eh? Ba, iba tipatzoa, eske, Ruper Ordorika ere guztekoa da, eta... Ibea, eh? Ba, eh? Mila luko diago, upe, musu bat, emendik. Upe, musu bat. Oso ondo. Eta, ono inigo, nesu gaki, zuge, jabeduak, agazurtio balaka. Ze, ni ezagutu zintudan, kantuan zailua, abeste, oguduak ez dabit abestelia. Zabe, edo beste gauza behar, edo... Bueno, behitu, nik egin ditut gauza asko. Plantxan oso horra naiz. Bai, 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 plantxatzen oso horra naiz. Ez nire nire lantokia daukat, eta gupe papera mozten dugu. Eta papera mozten, ba, pasatzen dute astelenetik ostiralean, eta gero aste burutan, bai, ikatzen izela kantuan, eta ez dakit ezagutzen dituzun teklau hauek, ba, ritmo du teklau. Ah, bai. Ba, horako teklau batekin, eta asko laguntzen dute teklau horiek, horako teklau batekin, ni bakarrik abestu eta jo egiten dut. Musikaitik. Ai, eozien bastarretan. Gumpiatzen hau den, eozien bastarretan. Eta nola nahi zen nahi tibio. Momentuz, ondo dugu egiten. Musika ibezela, definituko zenuko zuen buba alde batetik. Bai, bai, azken zinen txikitatik hasin ditzen eskusun dugu zen. Bai. Baina oso oso txikitan, gaztari dut, lau edo bost urtekin edo. Bai, erre, bai, erregetan edo paritu ziaten, ba, kartoizko, erregi eskatzen genioen opari bat. Batzutan ekartzen zuen, eta zetan ez. Eta ekarri zuten akordei bat, eta arekin, biskat auto dira, eta gero ja honitzen seitun, ba, bost urtetarekin nola honitzen ja ikastea, maixu batekin, eta horrekin. Eta gauza xede berretia zen, nik kantuan, ba, beti, ba, ganberro samarra beti izan du nahiz. Eta kantuan, hasi nintzen, kasualia ez. Eta esplikatu guztiun, ba, nik kastolanea izan nintzen mundu guztien imitatzen, mundu guztien imitatzen. Ba, bazen maixu bat eta arek esatzen zituen gauza guztik, ba, nik errepikatu egiten zituen eta tardiak baparit ezun, eta batzutan esarrotu itezian nekin, baina bezetan ez. Eta, behin, nik akordeiakin jarraitzen nuen einean, ba, behin irabazi nuen txapelketa bat Madriden. Eta txapelketa horren bidez, bueno, eta bigarrengoan jo nintzen, bosgarren gatu nintzen, eta hirugarrengoan berriro irabazi nuen, eta deitu ziten lagun batek. Beak lan egiten du segura irratian, Inigo Etxenike, nikan usutxu bat, Inigo Etxenike esatarian, goa esataria da, eta beak lan egiten baita ere, irratia zaparte, taberna batean, eta hon batean, baino hau ez da hila jende asko enteatu. Egun batean, ba, goizeko iruak aldea hola, tonika asko ean da. Tonika bakarrik, eh? Ba, hasi nintzen imitatzen. Ba, bai, bat bestea, baita kamareruak, bai. Eta, bueno, parrezo, ez dakite atentzioa ditu zion, eta behak esiziten, jo, etorri behartek egun baten, ba, ire akordioko roi horrekin, ba, elkarrezketa da idea, eta esan ziten egun hartan. Dejate da historiaz, zu etorri gozea imitatzea. Eta honitzen imitatzea irratira, eta irratian bigarrengo saioa ingen duen, bueno, horrenekoan gustatu zitzaien, eta bigarrengo saioan, junginan, ataunera. Ataunera. Ataunen, han bizi da Xanti Etxeberria. Da, ba, kantuan eta programa askotan produktorea, bueno, eta bai, realizadora.
Eta kasualidea da ginen, zuzeneko emanaldi bat egitea, erratiko emanaldi bat egitea, sagaroti bat eta sagaroti hartan zen, xanti etxerari hau. Ikusi ninduen, eta esan zuen, telebizten niko kain zerbait, bai mosko, bai motore. Egin duena, norbait ikusi zian, abesten, Julio Iglesias imitatzen, eta esan zuten, i, ba, bolatako bat, behar diau tipu bat. Eta, nola dian gauzak? Nola dian gauzak, eh? Bai, nola dian gauzak, horra xe hasi nintzen, kantuan. Eta gero dero xin duen teklaua, ba, lotxoa ematen zitzerako, bakarrik abesten egitzea, como los cantantes importantes, hola, abesten bakarrik, ba, ez, ba, parapeto moduan egon xin duen teklaua, jarri nintzen teklaua, hasi nintzen ritmoa. Ba, txemburuan, eh? Bai, pixkate, ba, parapeto moduan. Da, bueno, nik akordea jotzen nuen, bodatan, da hola, eta, bueno, ba, nire aportazio egiten nuen. Baina kantari nioen bakarrik, ba, ez dakit, zerbait behar nuen. Eta hori batik. Nio, ba, zelko dituzloa, esan moreu, Tolosakoa, zera, eh? Tolosakoa, peto-petoa, baina, peto-petoa. Ni, ba, bizu, ama utez, Tolosak, bizu izan, zela. Nur? Belaten. Belaten? Ba. Hola. Ho, eh? Ba. Ba, baina hori eran zinean infamatua. Ez. Baina nintza, kaldako bat, eta punto. Baina ez, batakatu nire zuz, nik Moskun jaio nintzen. Eta, Tolosan, be, hasi nintzen, bizitzen, hogeita mila betako familia euskaldun batak adoptatua. Eta, Tolosan bizitzen eta ama guntaz. Eta, esan dezake, nahiz eta guai Donostin oso guztua, oso Tolosatuta nagoela. Ez eta zen, karnabaletan da nire ez behitzea? Urtego. Urtego putentzea? Bai. Baina urunguan abisatu bat diazu. Bai, eta. Ez zintan duza gotzen, baina, bai, baina abisatu bat diazu. Eta, lehaituko dugu, ze bai. Bai, hombre, nola ez, bai, norbait imitatuko dugu, edo. Bueno, zeber menzizu kantuan txailuak. Ba, behitu, ba, lagunak bai. Ze azken zinen, bueno, ospea eta olako gauzetan. Behitu, nio nintzen irratian lanean, ba, zazpio, zortzi, denboraldi. Eta irratiak badu bere xarma. Inor pezek ikusten, zuan imitatzen, aita esantua imitatzen duen, hartzai usgarai hartan, jontosak, aznarre, orduntxe zen. Eta niko hietanak imitatzen dituen. Eta inor pezekin nintzen ikan, eta ez zarez da orduan, lasai pasatzen zen. Kantuan azkenen eukizu biskatea, reperkusio biskatea, eta askotan ez dakizu jendea begiratzen dizuen. Ba... Oine... Ba, bai... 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 Baina bai mantentzen dutela jo, erlazio oso ona, bat ipate estitxu pinatxokin. Osa... Ahotx zoragarria... Ahotx zoragarria... Estitxu mutu bai... Ba... Estitxu... Nik ez dut hori gozi. Ez ditxurina, ez ditxurina ingiozuek kartzuta? Ba, ben egon da. Pajarito, Milatuko nizu. Behi gontia azka, Ba. Zuria bezala. Oso, behi gontia. Ez ditxek poletagoa. Ez ditxo, bai. Neire bai ez ditxuna gehi guztatzen zeskit, Eta gero... Ba, zuzendariakin. Osa, aurkezlearekin, oso trato... Julian ere... Julian ere elkarrizketan zu? Telefono. Oso laguna... Laguna, bako... Askotan topatzen gatzen, bioke... Toki berean egiten dugu gure oporraldiak. Bai, eta antopatzen geha, bai, aztezan, eta... Beha, bere kaxea, beha oso kirolaria da, eta... Julian... Julian, betxe, betxe, kala. Iskar, gurutik handa.
Ni veces, da. Bueno, hasta que como tú eres, que tienes tu bicicleta. Mendizaio batzuk. Bai, ostras. Oinez ibiltzeko nahiko problema dauden tokian behar bizikletaz ibiltzen da, osea, eta esaten gero batzutan. Eta horre gukin. Ni pentsa. Kanta izuko abestu izan dutu, kontuen, jo, berene, guztatu zainak. Bai, eta ime pabatzien kulo ikusten zuen, haino ondo egiten zenuna, zigo izieno eluen. Abai, hori gustatu zaizun, eh? Bai. Ez dakit ban, ez dut ban nire buru asko ikusten olara, rantxerak abesten zen, ez daukaten. Nei gehi gustatu zaizun, Stevie Wonderen kanta abestu nunean. Zer? Stevie Wonderena? I just come to say and I love you. Horekin bai guztia da gatu nintzen aztea. Egun hartan gainean euken ahotsa ondo eta jiduak eta horekin bai guztia gatu nintzen. Eta ez txiku eta lehenetan jadalukin abesko zenuna oain txera popuia zein. Zekantazak, abar, ibolbo, eta beko, ahi, kalizko nortela. Kalizko nortela. Bai, balitza zen. Egite jara oso jatorra, oso jatorra. Ondo pasaren duen, eh? Programa hori grabatzen da ondo pasaren duen, baino, niretzat, eta hau sekretetxua da, eh? Ez inorri esan. Ba, historia da. Hoi garagatzeko, ez dakit zen, ba programazian, ba igual zian amabi edo amadao programa. Eta azkenean gatu zian, edo zortzi edo behatzi programatan, eta da gizu zer gati. Zabal. Atletikek UEFA-n bastante aurrera jarraitu zuen, eta presupuesto guztia zan, hango partidak emateko. No, joder. Bai. Hau, bizkaitarrak ikustu dute? Bueno, un saludo. ¿Tú rato jarraitze ahí es un feliz agotea? Sí, es el fútbol a ver malo ya, calato a da, ¿eh? ¿A vai? O sea, es el más de gusto en el fútbol. Es, fútbol es, va, ni que, ni... Jolaztea gehiago ustatzen zaitu nekin. Jolaztea gehiago ikustea baino. Baina, baina, juta nahi zeretu Tolosa ikustea Berazuri. Berazuriko estadiona juta nahi. Eta han, gainea, nietz nahiz ofiziala, baina egoten da tipo bat izketan eta alineazio gematen. Baina nahiz el segundo de abordo. Da ni biltzen ezan. Con el número 4, laguaren zenbaki egin. Eta dugu, gudarikaleko morroskoa! Niko esan dut, zigo zenua duen, esan zuk beste abesti bat, eta hogeitatik nahi duzuna. Ba... Betxu, nahi rantxerak asko gustatzen zaizkit. Ba? Ba, egitea genientxunak, eta esango zuz zergatik. Musikan... Musika pixkat jarraitzen duenak ero, musikaz pixkatakienak, musika daude komposatuta tono maiorean eta tono menor. Normalean, tono menor erabiltzen duen jendeak, baina berez, ja musika izaten da askoz de tristegoa. Tono maior, beti pixkat alaiagoa izaten da. Eta berriz, mexikarrak abilidadea handia dute musika alaiakin, osea, tono maiorren idatztako gehientxuenak oso musikalaia eta kontatzen dituzte sekulako penak eta sekulako triskantzak. Osea, horrek atentzioa deitzen ditu. Osea, nola kontatu daiteken musikalaiakin horroko gauza beldurgarriak. Eta hemen berriz, bakarrik, Euskadin aurre ez, baina Euskadin bakarrik
gehien txunak tor menor erabiltzen dute. Ba. Horregatik hain askotan, hain tristeak. Hala, nik beti daukat gauza bera. Ez beha tristeak, zoiek gure oizturak daukago, eta gure musika daukago. Bai, hain batzutan, jo, tristeak barrak oso tristeak. Baina, bueno, eta kantuetatik, ba, asu, eske, hau meste gustatzen zen musika, bai, ba, hain, Queen, I want to, ez Queen, bai, ba, ni Queenen daukat diskografia oso, ba, bakoitza bere liburu eskalatekin, jo, ikaragarria da, zera, hor kontatzen dizu gaina, zen horako historiak bultzatu zuen disko hori. Eta, taldearen egoera, nola zeon bakoitza, egoera soziala nola zegoen, eta horregatik nola aukeratzen zuten errepertorio bat edo beste bat. Oso, oso, oso interesak eda, zuri ze gustatzen zaituzten musika. Egia esak bolagak oso luzeak entzaten dituen musika berdinen dute. Bai, musika hori asetzea, begoia asetzea, behin asetuta automatiko behin pasatzen da beste musika. Hauta gozatzen. Bai, eta gehiena musika bat zelota bela. Taldeana, oi, oi, ona zian, eh? Gupe goi hori. Oso baita ere, baita ere. Eta ba, eka behizuketekin ba, esan daiteke, mugitu nahi izela, agabeleago ez, pixka bat historikoki ezagutzen leno zegoena, eh? Itoitz? Habe bai. Itoitz oso nahia, eh? Ba, laute jatu. Laute jatu eta, ba, diskortatik, diskortatik, eremu guztien, horretekin nola izan atzuen, oso titulu xilegra, bat badago zuzeniko eman aldi bat erratu zuten, ajo, hor daude ambulantzia, oso, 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 talde, talde, ba, niretzako, hemen Euskadin izan den talde ikunen izan zen. Bara bezu, laute jaitua bestia behin, esan gara, ez? Ba, ez? Ba, bueno, ne kontetuko, dakida da, egual ez bere osetasunak, baina esan genetan egia da osea, ez dut ez dela esmatu. Esaten da, lau zeiatu apestietatik esan nahi berutzio ezagun dena kakotzen eta erla. Lau pareja bat, lagoela, gaueak, lau etxe, lau teatuen, fumatu duten, auzo, edo patio batean, eta pikotean dagoela, teatuen, esegita, marihuana, erretzen. Bai? Bai. Eta nondik atera duzu zure informazioa ere? Nana ez da kontatu behar, Joni, nana ez da kontatu behar. Meo, kama gaina ertzean, vale, vale, urtetuko edo. Eta, bai, itoiz, oso bolita, da? Ba, nire asko gustatzen zait, eta nire musikalki, bai, ahotsak, bai, musika kompozizioa eta oso ondo egindako produktua. Badaude, badaude, baina ere badaude, taldeak eta... No, no, da, ak ez zazpide, nire guztu, musika, bizkari musikalia, ere asko guztatzen zait. Eta, ba, benito, bertsundi... Benito, musikari, ba, benito, laguna hundia, Benitori ere egin diozu elkarrezketa? Benito eta hulaz.
Olat zubai. Oazte dira, ba, bere maztea bai. Ba, olat beste mutu bat. Ez zoka, ez komeri, zegi, ez. Ta gratxinari, bere alabari. Ebe bai. Baita ere, ezagutzen duzu. Ba, gratxina, zutia gara, ba, zerri zainkuet, mutu bat. Horre, ze ondo. Ezo, ba, gauanen, pixkate, zuk espiratzen nahi duenitza, eh? Ba. Ba, horren horrean da, ja, ze. Zer horreko elkarrizketak eta galderak oso pikantea dian, no? Eze, pixkako la bendu, no? Etorri nahi eta, ba, saltzen zian, ba, ba, dozen argi bat, edo, ba. Hora zuzenen baino gero, ba, ez nuen ikusin, edo, baina, jo. Iker garantzare bai? Ba. Ba, akizu goizian beharekin egon ez dela? Ba, bai. Eta eskumin egaman iskizuntzako baina. Aba, eke, animo zuge zirku abekin. Bueno, zirku haik. Egon zen zirku ikusten? Egi, ez. Baina, humor lan! Bukar dizu, benetan. Benetan. Beira, ikerrek egiten duen gauza gehienak ez dira atzalde batean pentsatutako gauzak izaten. Ez? Oizo prestatuta da, bai. Bai, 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 du, oso ideia... Bai, zehose bau, zehose bau, berezia bau. Jendeak ikusteko hemen ez dagoela ez prestatuta eta hemen zuzenen bezala. Horren, Eta nahi gaina... Nekin gaina elkarrezketa bat ona pentsatuta bali badaukazu. Zari, eko zeizu, Ba... Oso iztuna nahiz da. Obertu da, hola, naturaltasunez. Eta... Hemen gustatzen ez da izkiko galdera esperimentalak. Zene galdera esperimentalak, bueno, bo galdera esperimentalak, igual, horretik egin ez duzun gauza bat gustatuko zaizuket egitea. Eta nienak berdetu nahi duzun ea aterako zenuken teklatuekin eta zuge ahotsarekin iniko peguena bezala diska bat. Beitu, ba, galdera oso nada eta jende asko baina ez du ulertuko. Baino zuk zerbait jotzea eta zuzenen ematen duzu emanaldi bat eta horrendakoa hortzeo eta gero Mari Anton. Horrenda Mari Anton. Baino diska baten, ni noiz baitiola grabatu izan dudete gauza batzuk, ba, ez dakite ze ikuskizun bat entzat, edo beste bat entzat, eta bide, azkenean ez zinezkoa da ados jartzea. Esate dut, baina eske aike zuen daki un poco. Eta, jo, ja azkenean esaten zu, ostra, ja ez dakit. Ja ez dakit, zen aireten, ze, jo, da, ostra, eta gainea, deskribion da, bueno, eta esaten dugu, ja, grabat, hola geratuko da. Hola geratzen da, entzuten duzu etxean, eta ikupoita, ba, pintatzen aizea bezala, ba, ez da gite, noiz behar pintatu bezala, edo, ba, pareta pintatzen aizea, eta batean, angoran ikan duzu, ja, raia txiki bat hemen. Eta raia hori ikusiko zu, osea, gela sartzen zean bakoitzean, tak, begia, area jongo zaizu, ba, kanta grabatzerakoan, esango duke, pa, joder, hau ez duke orain behar, nik berriro eta grabatuko nuke, berriro eta ez dakit inoiz bukatuko nuken diska bat, horregatik. Hobea da, igual, partaide zela norbaitekin parte hartu eta, bueno, haizu, jazta. Baina zerbait nerea, ostras. Eta egin bat, zuke izan duzune, zuzenekoak egin dituzu. Bai, zuzenean, bueno, baina gero ez dute, beti ere ez dut grabatzen, baina bai tarteka da marteka grabatzen dutela, bai ikusteko, ba, kanta honek ez dizu baino guanik iten. Eta beste kanta,
Beste, ikusi eto, hor, Josean. Josean ebai etorri da? Bai. Josean? Larrañaga, urko? Bai. Baita ere, elkar dizketatzu? Jos, jos. So, berandu eskat. Berandu daitu dira, zon daia. Ah, ez eka, bubuena, ukak, nini bopa bubuena, bai, lehaitu eta nire, bai. Pentsatu, bai, pentsatu, bai, dira, eta nire, bai. Uko, muizu, bai. Bai, urko dira, so, laguna. Gatara, bai, jose nini, bai, biok, ez agurtzen, neu. Bai, jose, bueno, jose, que... Ez da, behatik, egin duzu. Bai, emanaldiak, bitxundearekin, bai, adibidez, bitxu, urtarriak ego buelta hortan izaten da, batzutan urtaile bukaera, edo txailea hasieran egiten da txotx solidari bat. Bai. Eta, bueno, ba, horreneko urtean egin genuen zaporeak ONG-ak entzat. Esatzen duzu, bai, aurkan, bai, Baskaria ematen dira refusiatu eta beste durrangoan egin gendun beste asoziazio bat entzat, aurten izan da pixkat gertuago Ibarrako ONG bat entzat ere egin dugu eta hor, ba, bio, ba, musika jotzen dugu elkarrekin eta baina, jo, ikara, nire ikaragarri gustatzen zait, holako historia bai, ze, askotan nik nire bai bodata joten itzan beste batzukin ez zertzen, haizu, bajo teklista ez daukau, edo beste hau ez daukau, eta gaixo jarri da, eta etorri zaitzizke gurekin da, jo, ba, jo, jo, oso guztora, eta han, ba, bueno, ikusi, ze nolako errepertoria daukaten, ze tonutan jotzen duen, ze egin dezak ez duntzu boru pixka doratzeko, ba, oso esperientzi politia, eta josekin, ba, jose, zon enkanta. Jose da, unda gozada. Baina da, hola, ez bakarrik hemen telebistan, gero de kalean ikutu, telebistan batzuk oso simpatiko dira, baina gero... Ba, Julian, betxu, nik ez hau zen noen Julian Jantzik, ba, telebistatik kan, konkiz ikusita eta hola, eta esaten honik, jo, ostra, makarrean, ez altzik zu sensazio hori gehatzen. Ba, bizteko bat! Esatzen zua, joa, ez da hola, ez zertako. Ez da hola. Bueno, bere papera bete behar du eta, bueno, batzutan gaina, klaro, nola dauden tentxion, ba esan behar du, hasta ti. Eta bapoia. Baina, joa, batzutan bat ez duen sensazio hori ez, eta gero esatzen dezu eta da. Baina... Baina, joa, zela, encantador. Baina, ikonpi, ez del... Jala hitzen, baina kompisen gagaz papela zogortzen gira irurritzen zain. Da, nik egoen ez da zeitzen, nik askotan esaten diot lehi, esaten diot lehi. Egunan batean sustoa eta biko zu, eta nahi kontrolauta da. Ez baina, nik jarritzen dut, tarteka esken ez gogoratzen. Nik, ez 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 zeiten, nik telebizka ikusten, osa, gaur telebizte ikusten nago, emazte zuko. Gaur, ez dut pentsatzen, gaur zegoen da. Aste artea, ajo, ba, aste artetan seri hau dago eta guztokoa dut. Ez, ni jatzen ez afalostean igual telebizte ikusten eta ez dakit, aste artean zer da hon, da zer ez da hon, eta horregatik pasatzen zer, bai, aste lehenetan, bakit guain, aste lehenetan dala, onkiz. Edo ez. Bai. Bai. Manda aquí en la España, ahí está. Antutela, había esa moda, antutela no es. ¿Vai? Pisca, lo que me cueste net, ni asalto, no es nada, en este tabaco, ¿vestela? ¿Esta sí gusta, eh? Te lo sé igual. Ikusi beha baina zelo pelikula ba, ortako lekan, orden nabai ba. Bai, horregoen, bai, gazteak, zue gazteak ereste modu batean ikusten dezuen telebista. Ba. Eta konsumitxu, konsumitzen dezuen era bat aldatu da. Ba. Eta, zein da zue unego kontaxuna? Ba, betxu,
jaiki, gozaldu, lana egin, eta gero bi seme dauzkat. Zora garri. Bai, bai, bai. Eta gainera bian gire zela bastante bromista dira. Bat beste baino gehiago, baina, bueno, era berdinean, joa, oso salida hona dauzkat, eta behaiekin PlayStationen jolazten. Zezanen. Eta gaina irabaziten dieta. Eta askoa sartzen da. Bat, askoa sartzen da. Hombre, aizka bezala paper gogi dago kizue. Ba, gauzak asko aldatu. Ja, joan, lehenu gara ibaten, ba, urasoak, ba, bueno, beste. Ez dituten bere sentimenduak pixat, umen aurrean erakutsi eta plazaratu, baino, egun, joa, esko hori disfrutatzean ez da obligazio bat, eske plazer bat da, plazer bat da. Bueno, bai, mila, esko etortzea bat. Ja? Bukatu lehen da? Guai, guai, nahi batzu kafeitxo bat eba. Vale. Jo pixkaten, Matias Prat bezala ingo da. Vale. En dos minutos. Volvemos enseguida a unos anuncios. Saludos. Es placer, bate. Gente. ¿Vosotros? Agur. Agur, quédate.